kantuan jarriko ditugu. Asier Azpiroz eta Ane Labaka. Txalo! Gaurko eguna ardatz hartu di, ondo gabiltzak benetan, egan eiteko gogoarekin, oinezko pauso mozetan, herri askotatik abiatuta, borroka beraren bueltan, eskuan zigor maki onbatan, oinak beti lokatzetan. Bai egia da, bistakoa da, lokatzetan gaudela, galdetu gabe, hautatu gabe, zikindu nahi gaituztela, nere aurrean orain ikusiz, jende uholde itzela, ezin da egin gaur hemen ezer, gertatu ez balitz bezala. Ladrilloika ez dute jarri, eta lurra dago bigun, erraustegia gera liteke, ez dakit ondo dakigun, aire garbiak biratu gaitzan, garbi oiuka dezagun, erraustegirik ez degula nahi, ez hemen eta ez inun. Bueno, eta hitz egingo digutenak ondoren Estitxu eta Teresa, etoz. Eso. Eguneroko ekintza txiki batek asko aldatu digu gipuzkoarroi eguneroko bizitzaren ikuspegia. Gauza bakoitza nola bota pentsatzen dugu gaur egun. Eta ekintza txiki horrekin kontziente egiten gara gure bizimoduaren hainbat ezaugarriz. Batez ere janarik ondarrak bereizten hasi garenetik. Esaterako gauzen balioaz jabetzen gara. Jada, erabilita bota ez dira ekintza automatikoak. Kontziente egiten gara baita ere etxeko elikaduraz. Izan ere, organikoaren pertza gure ispilu ere bada.
Eguneroko parte egin zaigu ximurtzea, desegitea, erirotza, lurrusteltzea. Hitz horiek leku egin diogu gure elkarrizketetan, gure sukaldean eta gure etxe aurreko lurrean ere. Eta erosketak egiterakoan nahiago ditugu zorrorik gabekoak. Gero etxean alpetekako lekua hartzen baitugute. Eta lortu da, norberaren sukaldeko kontuak ziren gai guzti hauek, gaur egun herriko ekonomia eta politikaren gai zerrendan garrantzitsuak izatera. Eta zikloak bueltan ekartzen digu munduan balio handiena duen hori, lurra, lurrustela, lurgorotza, denik eta lurrik emankorrena bizitzaren ernegarri. Gaur egun, Gipuzkoan laurdena ari gara aurrera egiten denok, bai lurra eta bai pertsonok, hobeto biziko garela bermatuko digun bizi ereduan. Egunero ari gara probatzen baiet, posible dela, sortzen dugun hondakinek 80% gai gabiltzea, eta organikoa ere bereizita bildu eta kudeatzea. Eta eguneroko ekintza txiki hori ari zaigu aldatzen konsumitzeko eta bizitzeko modua. Eta ja, erraustegiaren mamua ez digu beldurrik ematen. Begitara begiratzen diogu erraustegiari eta irriparrez esaten diogu. Ez duzu tokirik gure bizitzetan. Ez zaitugu behar? Zertarako zarazu erraustegi? Gure seme-alabei 350 milioi euroko zor publikoa lepoaren bueltan lotzeko? Herritarron osasuna arriskuan jartzeko? Minbiziaren tombola makabro hortarako boletoa banatzeko? Gehiago kontsumitzearen kultura bultzatzeko? Zaborra neurrigabe hazteko? Urrunetako herrietan zaborra erosi eta gure karreterak eta errepideak kamioriez betetzeko? Edo lurra izan beharren bizitzeko lurra izan dadin espekulaziorako eta zementuaren negoziorako? Zertarako zara, erraustegi? Zer balio du gehiago herritar denon bizitzak baino? Erraustegiaren bidea baino askoz bide emankorragoa da eguneroko ekintza txiki batekin lantzen ari garena. Eta pausoak eman nahi ditugu bide hortan. Murrizten jarraitu nahi dugu herritar bakoitzak sortzen dugun hondakin kopurua. Elikagai osasuntsua bakarrik ekarri nahi ditugu etxera. Bizitzaren zikloa kudeatzen burujabeak izan nahi dugu. Eta auzolanari ikuta dagoen kudeaketa publiko arduratsua eta gardena nahi ditugu. Eta azken batean bai, bizitzeko elikagaiak eta objektiboak behar ditugu, baina horietatik lur bizia sortzen jarraitu nahi dugu. Eta ez gure osasuna eta ingurunea kutsatuko duten hodei eta hondakin toxikoak. Eta Gipuzkoarron laurdena dagoeneko praktikan hala ari garelako, burua duena ez du erraustegirik nahi bere herrian, eta bihotza duena ez du nahi beste inoren herrian. Además, voy a aumentar otra